dago bat ere olaturik aurrez. Aritz Larrina da naiz, eta maiz etortzen naiz Lemoizera, bodyboarda praktikatzera. Ni Aritza Bizkarralegorra naz, suflaria edo aparlaria, eta Aritzile solo ezagutzen do, eta txurreko punteko edo La Zentraleko itxosue. Bikote, horratzean sortzen da olatuari esan diate La Zentral edo Txispazo deitzen zaiola. Zer du berezia olatu horrek? Hombre, egokiagoa esango genuke bodyboarda praktikatzeko dela, ezta? Izan ere, ba, olatua nahiko motza da, eta hasiera batean oso modu bortitz batetan apurtzen du. Ba, horrek albidetzen digu guri bodyboardlariei, ba, olatua nahiko erraz hartzen dugula, eta nola guk etxanda jaisten ditugun olatuak, ba, bueno, ba, guk errestasuna handiago hartzen dugu hau olatua. Eta hori bereizgarririk handiena izango zen, ba, bueno, guk ba, beti hainbeste ezagutzen ditugun olatuak Hawaii eta Australia bezalako olatuekin alderatuz, ba, hau izango zen antzekoena, ez da? Oso, izango genuke, ba, klase mundialeko olatua dela, ez da? Eta hemen olatu hau sortzeko berezitasunik egoten da, egoera berezi bat behar du edo izan baz da hego mendebaldea, hego haizea, mendebalde ikutu apur bategaz ere hartu daiteke eta itsasaldiak ere kontutan hartu behar duzu. Hemen itsas beragaz ezinezkoa da eta harrapatu egiten duzu itsas gora bi ordu aurretik edo itsas gora bi ordu ostean. Ez barit. Hemen, esan diate, 2007an, Extreme Bodyboard txapelketa egin zela. Gehiago errepikatu da, egingo da? Ondo legoke berriro egitea, baina egia esan, ba, zailtasunak daude, horrelako olatu batetan txapelketa bat egiteko, ba, ez da, erraza, ez da. Komentatu dugun moduan, ba, olatua bakarrik normalean egunean zehar, gehien jota olatuak bakarrik lau ordutan zehar apurtzen dau. Orduan normalean txapelketa oso bat egiteko, ba, lau ordu baina askoz gehiago behar izaten da. Oso gutxi da. Horregatik antolatu zen txapelketa bat, hori ekstrem izeneko hori, eta bueno, egin zen expression session antzeko bat, eta hori da, ba, bakarrik puntuatzen dauela, olatu onena. Bodyboarden munduan ezaguna zea, txapelketa asko irabazi dituzu. Bueno, bai, ibili gara, bai, urte asko. Humila, mutile. Bai, urte askotan zehar ibili naiz, ba, hori txapelketetan parte hartzen, eta baro, mundu mailan, ba, nahiko ondo egiten, eta bueno, ba, hau izan da olatua nire entrenamendu iaia danak. Hone askotan etortzen zera, inguruko olatu ikonena da, zurea praktikatzeko? Ingurukoa, eta bueno, bai, estatu mailan eta Europa mailan ere izan daiteke. Bera hemen eta zu inguruan hemen ibili izan zeate, hor itxasoan zaudetenean, zein da impacto visuala, zentralarena, ze iruditzen zaizue, bai, itxasoan egon eta aurrean hormigoizko eraikuntza hori ikustea. Bai, impactua handia da, ezta? Ez da, sekulako parajean gaude, ezta? Oso zonalde, oso inguru polita da. Bai. Eta, bueno, justo hor herri-herdian, badaukagu hor sekulako sementu pilo bat, ezta? Hor sortuta, baina, bueno, impactua dago, bai, noski, eta gero kuko latuak hartzen gauden bitartean, hori zentrala postana ikusten dugu, eta, bueno, ja, oituta gaude, baina, bai, bueno, Euskal Herriaren historioaren parte da, eta bueno, hartxe dago, ez da. Zuek uste dezute, zentralaren eraikuntzak eragina izan zuela olatu hontan? Ez, nik hor dut uste. Eraikina eginda, basorda deritzon kala baten gainean. Osa, hori dau relleno bat, kala hori desagertu eginda, eta basorda berean egin eben. Eta hau da, beste kala bat izango zen, eta olatu apurtzen delakoan ez dauka zer ikusirik. Egin dagoan eraikinak igual babestea lekua, eta mantentzea, ba, 80. Hamarkadaren amaiera arte, ba, altzor bat bezala, igual jendeak ez dagoela ikusi hor olatu bat egoala. Hemendik, ba, kontrolak egoazan, eta ezin zinean geratu, egoten zean Guardia Zibila eta paso egiten ziren. Zaren hori goratzen dut, txikian nintzanean, aitagaz joaten nintzan arrantzan Bermiora eta paso egiten gintzen hemendik, eta nino noz ikusi dut, olatu hau apurtuten, eta baina, bueno, ba, nagusian zenan ia harrapatzen da, baina hor lotu naz. Historio zaharrak eta berriak, guztiak zentralaren inguruan. Momentuz hormigoi honek guztiak hemen jarraituko du. Nik dakidala, Iberdrolak ez du plan berezirik. Bizilagunek berriz, gaur egun zeingo zenuke ez hor zentralakin? Zentralakin zentrala izan zen beste da zeingo zen. Hori fue. Zentrala txarra da la beñeta. Txarra bada fuera, txarra que da kendu berda. Hori, apurtu. Apurtu. Mini petarda bat eta mantik edo diken kontentzion bota eta ure sartu barrure.
destruirla lo primero, ¿no? Y poner todo como era antiguamente, ¿no? Poner la playa, la cara y todo eso, pero como eso no parece muy viable ni que estén por la labor. Pero tenga usted, no, tenla quedo. Hay más de turismo, hay más de usted de una... Al fin, desde luego, gure piscina ekitxe con... Zulo intxe dago, zulo handi. Ni behintzat, niretzako behintzat, ba, dagoen moduan eusten baldin badute, ni horrekin konformatzen naiz. Zorra dago hemen Lemoizko herriarekin, eraikin hori horri izateagatik, gertatu zen guztiaren gatik. Bueno, Lemoiz bakarrik, gale Euskal Herri osoan, ez? Bai, estatue, bai, ayuntamintxue, ez dakit nogaz, bai, Iberduro, bai, endeu da, dagoela. Bai, herrigaz, bai, petxetan dok. Bai, morala uste du baietz. Morala beretazko uste du baietz. Bai, zorra oso handia. Ze, Iberduerak egin zuten nago, ba, baimen barik, udaletxearen baimen barik. Ba, bueno, ba, herriarena eta herriaren zat.